Gaur, zatiketak egiten ikasiko dugu. Zatiketaren definizioa. Zatitzea, zati berdinak eginez banatzea edo kantitate bat beste batean zenbat bider sartzen den kalkulatzea da. Horrela, zatiketaren gaiak. Hauek dira. Zatikizuna, zatitzailea, zatidura, ondarra. Zifra bateko zatiketak egiten ikasiko dugu. Zenbakia 4786 zati bost. Zatiketa bat egiteko zatikizunean hartzen dugun zenbakia, zatitzailea baino handiago izan behar da. Kasu honetan, 4 eta 7 zenbakiak hartzen ditugu, 47 zati bost. Orduan bilatu behar dugu zenbaki bat bider bost hartutako kantitateera hurbiltzen edo berdin ematen duena. Kasu honetan, 9 bider bost. 45. 47 zati 45. Kenketa egin eta gero, zatikizunean erabili behar dugun zenbakia jaisten dugu, aurrera jarraitzeko. Zatikizunarekin jarraitzeko orain, 25 daukagu, 28 daukagu, 28 zati 5. Hurbiltzen den zenbakia da 5. 5 bider 5, 25. Eta egiten dugu kenketa. Kenketa egin eta gero, urrengo zenbakia zatikizunetik jaisten dugu aurrera egiteko. Kasu honetan 6 eta 36 zati 5. Ze zenbaki hurbiltzen da 36ra bider 5. Kasu honetan 7. 7 bider 5, 35. Eta egiten dugu kenketa. Kenketa egin eta gero, 36, ken 35, bat daukagu, hori izango litzateke zatiketaren ondarra. Guazen horren ikustera, bi zifrako zatitzaileekin zatiketak nola egiten diren. Zenbaki laburragoa daukagu, 864, zati 16. Lehenengo eta behin, zatiketa bat egiteko zatikizunean hartzen dugun zenbakia, zatitzailea dagoena baino handiago izan behar da. Kasu honetan, 87 hartzen dugu. Txikiago izango balitz, 3. Zenbaki bat hartu beharko genuke zatitzeko. Ze zenbaki bider 16 hurbiltzen da 87ra. 5. 5 bider 16, 80. Egiten dugu kenketa, eta ematen digu 7. Gero, jaisten dugu urrengo zenbakia, 4. Horrela daukagu, 64 zati 6, 16. Ze zenbaki bidera 16, hurbiltzen da 64ra. Kasu honetan, 4 izango da. 4 bidera 16, 64. Egiten dugu kenketa eta 10 gelditzen zago. 64 ken 64, 10. Hori izango daia ondarra, zeren ja ez dago zatikizunean zenbaki gehiagorik jaisteko.